Bueno, euski sistema nola antolatu. Nik nahikoa nuke unen baten euskiak argituko balu Euskal Herri independente bat. Eta kitxo, hortik aurrerakoak egingo genituzke gero guk hemen, ezta? Eta hori lortu ezkero, nik ez nuke egin beharko egiten ari naizen hau ez delako nire gustoko lana, orduan ni saiatuko nintzateke argitzen imaginatu gabe nolakoa beharko luken ahaleginduko nintzateke ikertzen nola den euski sistema munduari erakusteko zer dagoen hortizier eta kitxo, ezta? Ez litzateke gutxi izango, ezta?